Gaur azken Portu kiroldegira etorri gara, Erroibide Saskibaloi klubarekin solasteko. Hain zuzen ere, denboraldia hasi da, hilabete batzuk pasatu dira dagoeneko, eta maila bakoitza non dagoen kokatu aipatuko dugu, baita zenbat federatu eta ez federatu dituzten aurtengo denboraldian. Horretarako, zenbait jokalari gonbidatu ditugu, baita klubeko presidenteara, Ana Iturria, eta hemen ditugu gurekin. Kaixo, zer moduz, Zirukote? Oso ondo, eskerrik asko. Aipatu dut, Ana Iturria presidentea dugula gurekin, baina bi jokalari baita ere, senior mailako gizon eta emakumeen taldeko bi jokalari, Andersa da, eta Iratz Udaeta ditugu gaur gurekin, pixkat zuen inguruan edo zuen taldeen inguruan aritzeko. Eta lehenengo, zurekin, Anarekin egonen gara solasean, pixkat klubaren osasuna zein den jakiteko, 2024-2025 denboraldia hasi da, hilabete batzuk pasatu dira dagoeneko. Nola hasi duzu, aurtengo denboraldia? Aurten hasi gara oso ondo, aurten dauzkagu senior femenino bat, dauzkagu 11 talde, eta gainera daukagu gure eskola, hemen behan daudela beraiek entrenatzen, konpetitzen hasten diren ja, eta dena ondo. Zenbat kirolari dituzue aurten gutxi gora bera, ezakit badakizuen zenbaki bat edo? Ia 200 neska mutiko daukagu jolasean, bai. Batzuk lehiaketetan parte hartzen dutenak eta bertzeak erramezala ez, eskolan ari direnak ikasten, saskibaloia probatzen eta ikasten, ez? Bai, baina guztiok federatuak dira, ja. Neska mutikoak baita ere, nik uste hilabete honetan hasiko dira partiduak egiten, ja. Eta nola hasi dituzue emaitzetatik haratago, nola erranen zenuke hasi duzuela zuen helburuetatik hurbil? Bai, beti bezala, azkenean nahi duguna da denok ondo pasatzea eta ondo egotea, eta nik uste denok ondo gaudela. Zuentzat harrobia da batez ere garrantzitsua, ez? Senior mailako taldeak ere, baina pixkat harrobia edukitzea etorkizunean ere aintzinera egiteko klubak, ez? Bai, hori da, azkenean seniorrak lehenago infantilak izan dira gehienetan, Ander bezala hasi zen hemen jolasian, bai. Hori mantentzea garrantzitsua da, ondotik ere entrenatzaileak eta edukitzeko, ez? Ze azkenean hemen voluntariotza lana pesatzen dut garrantzitsua dela baita ere, ez? Gehienez bai voluntarioa da, eta oso zaila da bolondria hori mantentzea gehienetan. Azkenean ja jendea pentsatu behar dugu bere denbora ematen ari dela, eta azkenean konpentsatu egin behar dugula nola bait. Eta hori, txiki-txikitatik erakustea, ez? Eta, familia txiki handi bat ere sortzea honen inguruan, garrantzitsua da zuentzat, ez? Hori da, azkenean txiki-txikiken gure eskolatuekin, azkenean hor hemen behan daudenak dira kadeteak. Eta gure kadeteak erakusten duten nola jolasten den hasieran neskamutiko txikiei. Eta hori da polita da, dena hori da superbisatua, noski. Eta, hemen entrenamenduak izate dituzu ez, bat bertzearen ondotik aste tartez, eta jende pila bat pasatzen da hemendik, hori dena antolatzeko lan handia da, ez? Bai, horretarako daukagu, Sergio da gure, ez dakit nola deitu edo, koordinatzaia dolako zerbait, eta bera moldatzen du dena oso ondo, bai. Eta, orain senior mailako taldeko jokalariekin egonen gara gehiago, egia da aipatu dugu, ez? Klubak duen helburu nagusietako bat da kirolaz disfrutatzea, kirola sustatzea, baina emaitzak ere balio izate dute horrelako lehiaketetan, ez? Pentsatzen dut horreri ere begiratuko diezuela. Hasiko gara senior mailako emakumeekin, ez dakit zenbat taldekide zareten aurten, Iratz? Gu taldean 11 gara. Da egia aurten dela gure lehenengo urtea, aurreko urtean etzen neska talderik eduki, orduan, bizkot hasieratik hastea izan da, gure artean ezagutu gabe, orduan helburuak etzen agitzongi planifikatuak, ez dakigu, ez genuen espero zeldu zitzaigun gainera, egia orain arte gustora, maitzak ere laguntzen dute, bigarren fasean hasi gara, eta ezin gara kexatu egiarra. Talde berri bat sortzea, aipatu dituzun zailtasunak ditu, ez? Elkarre ezagutu behar duzula.
taldea sortzeko eta kantxan gero jakiteko bakoitza nondik joanen den. Lan hori normalean aurre denboraldian egiten da, aintzinetik elkar ezagutzen baduzu barraxagoa da, baina nola moldatu zarete lehen entrenamendu horietan eta pixkat taldea sortzeko garaio horretan? Bueno, azkenian saskioloian garrantzitsua da elkarlan hori izatea eta elkar ulertzea. Eta bai, hasierako momentu horiek dira nahiko gogorrak edo nahiko zailak, horregatik ez dakigulako bakoitzak nola jolasten dugun, ez zer nahi dugun. Orduan hasierako lana bai izan da pixkat garrantzitsua edo gogorragoa, baina pixkanaka ari gara gure artean elkartasun hori lortzen. Eta azkenean horrek ere emaitzetan badu eragina. Eta pixkanaka notatzen da taldea hobeto doala. Horrelako talde batek hasieran aipatu zuen bezala ez ditu helburu sobera finkoak edo ikusi behar zer gertatzen den, hala ere horrek badu abantaila bat, edo zer heldu dela, ongi dagoela, erraten alda. Zuek horrela sentitu duzu, azkenean pentsatzen dut hasiera batean helburu finkoak ez bazen ituzten ere, denboraldia aurrera joan ala, agian finkatu dituzuela gehiago edo ikusi duzuela nondik joaten altzareten, zer lortu nahi duzuen edo hori finkatu duzue? Bai, izaten alda. Hasieratik egia da, helburua zela mailar ikusita nahiko goitian egotea, eta hirugarrenagoaz, beraz, erraten aldugu helburuak nahiko ongi joaki direla, eta berdin jarraitza orain arte bezala, goitian igotzea, goitian gelditzea, bigarren fasean borrokatzeko. Egia da, bigarren fasea askoz zailago izango dela eta hor ikusiko dugula lanketa ona egin dugun edo ez. Badituzue lan egiteko modu batzuk edo baita ere begiz jota edo zerbait landu behar duzuela bereziki zuen helburu horietara ailegatzeko, hobeak izateko edo zerbait horrela? Bueno, gure taldeari begira lan gehiago dugu adibidez atakean, defentsan baino. Hori, batez ere elkarlana sustatzeko eta elkar ulertzeko. Baina hola zerbait finkoa ere ez dugu hitz egin. Ederki, senior mailako gizonetara pasatuko gara orain, Ander. Zuek denbora gehiago daramazue elkarrekin, pentsatzen dut, eta lana agian desberdina da hasieratik. Nola hasi duzu zuek denboraldia? Gu denboraldia gutxi gora bere hasia. Helburua aurten maila mantentzea izango da. Hala ere, hori izango geha uste dut, oso gazteak, dauzkagu mezkla de gente oso gaztea eta oso veteranoak gehanak. Eta hala ere gutxi geha, 8 bakarrik aurten, eta hor goaz, baina uste dugu borgatzen badugu alko degula maila mantendu. Aipatu duzu jende gaztea dagoela alde batetik, jende veteranoa ere. Batzuetan gazte horiei laguntzeko jende veteranoa edukitzea agitz garrantzitsua da, ez? Bai, fundamentala da. Bestela desmadre gehiegi egongo da. Gainera, entrenatzaile bezala gu ere jokalaria da, gure entrenatzailea orduan zailagoa da, eta veteranoen ez dakit nola esan, papera edo garrantzitsua da, ez? Da ulertu behar dugu gu lagundu beharko diogula entrenatzari urte osoan, bestela elkarrana bere esan du bezala, ez? Zai izango da, izaten da normalean, ez? Eta orduan bai, elkarrizketa hori beraiek ulertzea gu laguntzeko gaudela, ez gerala gehiago beraiek gazteagoak direlako, eta hori elkarrizketa horiek izaten ditugu egunero, baina, pero bueno, horrela segite behar da. Bai, hori da. Aipatu duzu, 8 zaretela, agian zenbaki txikia dela. Ez dakit, beti aipatzen dugu, zenbait kirolek badutela garrantzi gehiago edo badutela indar gehiago, saskibaloiak badu, aipatu dugu 200 bat zaretela aurten eta bada jendea, baina ez dakit pixka bat gehiago falta den senior maila horietara ailegatzeko edo, Gure kasuan, Erroibide 3 talde ditu senior mailan, eta erabaki genuen denboraldi hasieran nibelatik hartzea, ez? Uste genuen 8 hauek mai gehiago
komiletan, mai gehiago zeukatela, eta horregatik 8 eta ez gehiago. Hala ere, bigarren taletik jende asko hartzen ditugu entrenatzeko sobre todo. Eta partiduentzat, bat bi ere ia partidu osoetan daude ez. Baina hori, banandu egin genituen urte hasieran eta horregatik ea 8, baina hala ere jende nahiko dauzkagu. Ederki aipatu dugu ez, aurtengo helburu nagusia izanen dela, maila mantentzea, hortan zabiltzatela. Nola joan dira lehen partiduak, zer ikusi duzu, ze dinamika daramazue eta zer nahi duzue landu, hobeak izateko? Bueno, hasi ginen nahiko galduta, lehenengo 2-3 partiduetan, baina gero uste dut elkarrizketa askoz izan da, aurkitu genuela gure estiloa edo, eta orain hor goaz, uste dut identitatea aurkitu edugula, eta orain tenemos que afiankatu edo, ez dakit nola esan, finkatu hori da, finkatu hori da. Eta, talde bezala uste dut intentsitatea aurkitu behar dugula, defentsan uste dut nahiko ondo gaudela, beraiek esan duten bezala atakean daukagu arazo handia. Eta, pixkanaka uste dut aurkitzen ari gehiagoa bidea, baina oraindik lan asko daukagu. Bai. Hala ere, oraindik hilabete batzuk falta dira, denboraldia bukatzeko eta lan egiteko ere denbora duzue. Hemendik ikasturte bukaetu arte, denboraldia bukatu arte, zer nahiko zenukete landu joanen gara banaka, baina Ander, zurekin hasiko gara? Talde bezala? Bai. Ni uste dut identitate hori aurkitzen badugula arazo atakean, ni oso pozik geldituko naiz. Ederki, Iratz, zuek taldean zer uste duzu, zer nahiko zenuke lortu taldean, hemendik denboraldia bukatu bitar? Guk ere nahiko gauzantzekoa nahi dugu, batez ere hori, atakeko gauzoiek pixka gehiago landu, gero eta kats gutxiago egiteko, eta nik uste horrekin taldeak asko hobetuko zula eta aurrera pausa handia emango genukela. Eta bukatzeko, Ana, zurekin hasi gara eta zurekin bukatuko dugu. Klub bezala, hemendik denboraldia bukatu bitarte, zer nahiko zenuke lortu edo nola nahiko zenuke segitu? Azkenean guretzako pozgarriena izango litzateke denok ondo izatea. Guretzako azkenean naiz eta emaitzak garrantzitsuk izan, guretzako azkenean importanteena da denok ondo pasatzea eta denok ondo egotea. Eta hori da gure helburua nagusia. Ederki, mila esker hirukoten gaur hemen jasotzeagatik eta sorte ona opa dizuet denei eta berriz ere, mila esker. Eskerrik asko.